Bertso berriak aspertu nahi ez duenari jarriak. Konfinamendu garaian gaude, eta ze frustrazioa. Etxetik ezin da irten naizta dirudien fikzioa. Ideia batzuk eduki ditut ze imaginazioa. Autolaguntza liburu gisa, baina bertso bertsioa. Asperduraren aurka hau izan daiteke soluzioa. Lehenik gela garbitzen alda, bertatik has gaitezen ba. Azken aldiko zegin zenetik naiz denbora ezin zen ba. Hautsak astindu, arropak bildu, bada zer egin zerrenda. Azken pausua lurra litzake, erratzarekin irten da. Fregona gogor pasa ezkero, kolorea aldatzen da. Gero sukalde aldera joan, eta frigoa zabaldu. Norberak egin duen menua nahi baldin bada bazkaldu. Azenario brokoli eta berenjena gogoz landu. Naiz eta horren menu goxoa askori ez begitan du. Berriz berdura jaten asteko sekula ez da berandu. Kirolerako aukera bada, naiz etxetik ezin irten. Askok ta askok ezin baitute ipurdia sofatik ken. Hasi zaitezke bizikletako bi pedalei eragiten. Nola sofatik altxa ezean sarritan ezten jakiten. Konprobatzeko izerditzeak ez duela min egiten. Edo pentsatu zazu berriro, garai bateko exean. Nola ibiltzen zineten pozik maindiretan jolasean. Naizta denbora aurrera joan den tautzi zintuen atzean. Mezu polit bat egin WhatsAppez eta bidali aizean. Lagunak izan baitzaitezkete kuarentena bukatzean. Kajoi batetik album zahar bat hartu ezazu bestela. Nostalgiaren babes goxoan pasa daiteke gau bela. Begialdea gelditu arte malkotan blai mela mela. Ta txikitako argazkieri begira egon horrela. Ona da oroit dezazun noizbait polita izan zinela. Naizta gehiegi ez dun laguntzen gaurko testu inguruak. Gu etxean gaude baina aurrera segi behar du munduak. Elikagaiak behar ditu tripak, ta formakuntza buruak. Aprobetxatu eta bukatu erdizka dauden guduak.
Berrogeigarren orrian utzi zenituzten liburuak. Uda berria iritsi zaigu, zeinen ederra sasoia. Eguraldiak laguntzen badu leku ona da balkoia. Bizilagunei begira egon aukeran bada milioia. Seme alabei bronka botatzen guraso baten sermoia. Telebistaren beharrik gabe badaukazu kulebroia. Ta urrengo hau egiten duna, jende benetan gutxi da. Pantailak utzi eta burua altxatu bere tokira. Jende gehiago dago etxean, ez dakitzen bat guztira. Saia zaitezte hitz egin eta elkarrezagutzen tira. Jende jatorra dira askotan, familia deitzen dira. Pantailek baina zeo zerrona, nola ez dute izango ba. Sofan jarrita pantaila lagun, azkar joaten da denbora. Honetan ere jo dezakegu alderdi nostalgikora. Guazemank jarri hasieratik, ta azken kapitulora. Behin eta berriz ikus daiteke, beti ona izango da. Infusio bat berotu sutan, ta jantzi etxeko bata. Artu ari bat ta galtzorratza, naiz ta pazientzia falta. Josten ikasi bi eskuekin orratztariei tiraka. Jertxe bat egin lodi-lodia, punto eran pixkanaka. Gu berriz ere irten orduko, negua izango data. Naiz hasieran zuei guztioi, laguntzeko nintzen gertu. Sormena ere agortua zaitetan ekea agertu. Nahi dunak kasu egin dezake, ez dunak nahi ez ulertu. Nire ideiak orruzten ditut, ez ez lasai ez eskertu. Egun hauetan nahi ez duenak, ez dauka zertan aspertu.